taldea, Astigarrako Astigar taldea, Txalaura Batallentza. Y ahora que nosotros en el escenario se va a subir el grupo Abrente de Vago hasta Terra de Viveiro. Así que un fuerte aplauso para ellos.
Esto ha sido el grupo de Viveiro. Un fuerte aplauso para ellos. Eta orain, pues, Biveirotik alde egiten dugu, eta bagoaz Poloniara, Kujabi dantza taldearekin, salbera bat aientzat.
Hau Poloniako kuia dantzatale izan da, zelero bat aientzat. Y otra vez en el escenario vamos a tener al grupo Abrente de Vagos da Terra desde Viveiro, así que otro fuerte abrazo para ellos. Un aplauso.
El grupo Abrente... El grupo Abrente de Vagas da Terra, un fuerte aplauso para ellos. Eta, bueno, orain dantzaldia amaitzear dago, baina joan baino lehen, txalo bat gure etzeko dantzataldeari, elaialaieri, txalo bat, entzan da.
bat etzeko taldeari, Elaia Lairi. Oso ondo talde! Bueno, orain beti bezala, jaialdien amaieran, oparien banaketa egingo dugu, orduan, talde bakoitzeko bikote baterako da. Como decía, ahora vamos a hacer el intercambio de regalos de todos los jaialdis, así que por favor, una pareja de cada talde o más, o bueno. Beno, hau izan da lehenengo txikien dantzaldia, zorionak talde, oso ondo egin duzu, Eta hurrengo urte arte, baina gogoratu hurrengo astean eszenatoki berdinean elkar ikusiko dugula nagusion. Folklore jaialdia hasten delako, así que ordura arte, agur, eta ikusiko gara.